Kaixo. Aló. Egunon guztioi. Hola, buenos días a todos y a todas. Bienvenidos, bienvenidas a otro acto de Tabakalera. Buenos días, Florian. Buenos días al público. A el público que ha venido aquí. Hoy aquí nos ha reunido un tema concreto, es decir, es Cinex, que presentamos ayer, que tiene como título Cinex de la abstracción al algoritmo, la exposición que presentamos ayer. Estamos con el comisario. Vamos a realizar la entrevista o el diálogo en castellano. Y paso al castellano entonces. Y bienvenidos a una nueva actividad de Tabakalera. Que bueno, el motivo que hoy nos reúne aquí es la exposición que inauguramos ayer por la noche. Una exposición titulada Cinex, de la abstracción al algoritmo. Y hombre, un poco la intención es, después de todas las ruedas de prensa y todo el trabajo de comunicación que hicimos durante este tiempo, hoy un poco aprovechar la presencia de Florian y un poco intentar ir a cuestiones quizás que quedan a otro nivel o que tienen que ver con el aparato crítico, ¿no?, que ha movido este proyecto, y un poco también el origen del mismo, ¿no? Me gustaría aprovechar la ocasión para mencionar que el ciclo de exposiciones que comienza con esta exposición surgió en un contexto de debate, de discusión, de puesta sobre la mesa de muchos tipos de proyectos que realizamos durante casi un año con un comité formado por Ansel Franke, Ana Teixeira e Ivonne Aranberry, a los que me gustaría agradecer por el compromiso y por lo enriquecedor que fueron aquellas conversaciones, del que bueno, se sacaron muchas ideas y muchas estrategias, y entre ellas una pensamos que era alinearse con digamos, las líneas de fuerza que atraviesan esta ciudad, y en este caso mirando al otoño, el ambiente que también coge la ciudad en relación al cine, y intentar aprovechar esta situación para reflexionar y para trabajar las relaciones entre el cine y la práctica artística, que como os podéis imaginar son múltiples y casi inabordables, ¿no? Entonces, bueno, tras esta breve introducción, pasaré a presentar a Florian Wüst, que es comisario de cine, también artista y editor, con sede en Berlín. Ha comisariado un sinfín de ciclos que sería internacionales de cine en contextos de arte, que ahora mismo sería muy largo de mencionar, pero destacaríamos que del 2016 al 20 fue el comisario de cine y vídeo en Transmediale, en Berlín, y que también es cofundador del Berlin Journals on the History and Present State of the City, una serie de publicaciones que abordan los cambios sociales en la ciudad de Berlín. Pero creo que lo más importante en este contexto es mencionar que Florian Wüst juega al fútbol en el equipo que fundó Harun Faruqi. O sea, creo que sobre todo lo demás sobrevuela esta... Por más de 15 años. Sí. Más de 15 años. Entonces, bueno, hemos organizado la conversación en tres bloques, que son un poco marcos que hemos establecido, que están muy abiertos también para el diálogo con el público, y que los voy a mencionar brevemente, que es arte y técnica. La segunda sería como las ideas de cine expandido, de las que podamos hablar. Y la tercera, un poco el aparato del cine como un... En aparatuaz hitz egingo dugu, esperientzia zehaztu eta finkatzeko elementu gisa.
la presentación. Aurkezpenean, elkarrizketaren aurkezpenean, keinu bat egin nahi izan diogu, zendu berri den Bernard Stiegler frantziar filosofoari. Bernard Stieglerrek bi liburu eskaini zizkion, gaztelaniaz argitaratuta daude, hiru argitaletxeak argitaratu ditu, Hondarribian egoitza duen argitaletxeak, eta zinemaren gogoeta bat egiten du Stieglerrek ideia honetatik, idazketaren eta zinemaren ideiatik kontzientziaren proiektzio gisa, eta bar, eta bar. Eta hemendik gure omenaldia Bernard Bernarri. Eta hori guztia esan ondoren, hasiko naiz gogoeta bat egiten. Eta gogo eta horrek galdera kutsu hartuko du eta zerikusia du elkarren artean prozesu honetan hitz egin ditugun gauza askori buruz, komplikatua izan da, erakusketa bat ekoiztea, honelako erakusketa bat ekoiztea, kontuan izani pandemia baten erdian egin dugula, begia esan, ekintza heroiko bat izan da. Eta hemen badago gogoeta oinarrizko bat. Ez hartzeko zer eman dauden artearen eta teknikaren artean. Más o menos hacia finales del siglo XIX, ¿no? Emeretzigarren mendearen amaiera sortu ziren aurkikuntza hoiek guztiak, esate baterako zinema, gramofonoa, ondoren telebista eta multimedia den guzti hori. Hoiek guztiak sistemak batzuk dira azken finean goitik bera jartzen dituzena gure harremanak. Que por excelencia está basado en lo escrito, ¿no? Ordura arte testu idatzean eta orden alfabetikoan oinarrituta zeudenak. Eta hori teknikari esker. Eta nolabait ordezkatu egiten ditu beste teknika batzuk. Eta subbertitu egiten ditu munduan eta oroimenean kokatzen gintuzten beste ideia batzuk. Beraz, esan dezakegu, ordezkapen honen ondorioak teoriko askok aztertu dituztela. Besteak beste bat aipatzeagatik Marshall McLuhan. Pentsalaria, oso modu iradokitzailean, esaten zuen, aro elektrikoan guk gure burua ikusten dugu gero eta gehiago informazio bihurtuta. Eta gure kontzientziaren edapen teknologiko orantz bideratzen gara. Beraz, fokoa jartzen zuen, edo indarra jartzen zuen teknologia horiek zuten indarrean. Ez bakarrik mundu sensiblean, baizik eta baita ere maila ontologikoan. Eta askotan uste dut, la gente que solemos transitar o estar, nik uste dut pasar por el mundo del arte, artearen munduan gabiltzan pertsonen kasuan, korpus teoriko honek, aberastasun honek, artearen eta teknikaren gaia zeharkatzen dituztenak, pobretuta gelditzen dira, badago nolabaiteko joera bat, mantra bat esatekoa, Walter Benjaminena, erreproduktibilitatearen inguruan esaten zuena Walter Benjaminek bere entsegu ospetsuan. Eta baita ere, iraganeko harremanak zeintzuk ziren zientziaren artearen eta industriaren artean. Horren urrun ez daudenak egia esan. Eta ondorio zatera, harreman horiek naturalki produktiboak direla eta desiragarriak direnak gaur egungo testu inguruan. Eta erakusketarekin lotuta, nola antzematen ditugun obra lan hauek, objektu hauek, erakusketan erakusten ditugunak, objektu, apreziazio objektu batzu balira bezala, estetikoki apreziazioa egiteko objektuak eta ahaztu egiten dugu pixka bat errotiko pedagogia hori lan horietan zeudenak irudien alfabetizazioa. Hau da, ze pretentsio errotikoan zeuden lan horien atzean. Hau da, sentipen hori izaten duguna batzutan, ez? Nolabaiteko antzutasun hori, antzutasun teoriko hori. Eta otu zitzaidan nola pentsatu dezakegun elkarrekin bi polo horiek.
radicalmente antagónicos. ¿No? Erótico, que antagónico. Apolíneo de la tecnología. Tecnología arena, Apolíneo, tasuna, no, etartearen, dionisico, tasun hori. Nola lo tu. Nos produce la tecnología. Tecnología exorten, digun, zoramen hori. Eta gero hori guztia planteamendu orokor batean sartzea. Nola doazen eskutik eta ze efektu sortzen dituzten. Beraz, Florian, digamos esta concepción bifronte, ¿no? Hau da, bi frontetako kontzeptzio hau, bi begira da ematen ditugunan bi aldetara, hori da zuk erakusketan pixka proposatu duzuna. Eta ez da egitu okurritzen zaizu, zure erakusketan abiatuta, ba, ari honetan sakontzea. Muchas gracias, Oier, gracias. Eskerrek asko, Oier, eskerrek asko eta Bakalerari. Gonbidatu nautelako. Gomiatu nautelako komisario tza hartzea proiektu handi honetan. Eta zaila, zeltasun handiak izan ditugu, pandemia eta dela eta, baina itxialdia dela eta, baina oso arro nago, lortu egin dugulako erakusketa hau abian jartzea. Han, dago, erakusketa bere komplexutasun osoan. Eta lau bat hilabetez, denbora luzez egongo da hor, ikusi alizateko ze material asko erabili ditugu, ordu asko daude irudietan eta soinuan ere bai. Beraz, denbora behar da, ondo ezagutzeko. Asmoa zen hemen ere erakusketa aretoko irudi batzu jartzea, ematen du ez direla ateratzen, beraz irudi hau ematen du geldituko dela. Gero badakete erakusketa ikusiko duzuela. Eta bai, erakusketan aurkitu daitezke. Hainbat ideia. Eta lehen instantzia ikuspegi artistikoaz mintzatzen da. Eta ze garapen egon den, garapen teknikoari dagokionez, garapen sozialari dagokionez. Ze teknologia berri bat iritsi orduko edo sortu orduko, gauza batzuk gutxi aldatzen dira, baina beste teknologia batzuk egundoko aldaketa ekartzen dute gizartean eta jende gainean, adibidez argazkia sortu zenean edo zinema sortu zenean oso errotikoa izan zen, ba, Lumieren kasuan, esperientzia aldetikan haundia izan zen, efektu haundia sortu zuen. Hau da, edo baita ere gure mugikorrak sortu direnean horrek aldaketa errotikoa ekarri zuen, ba, automobiliak bezala. Beraz, une horretan ze gertatzen zen, nola ulertzen duzu aldaketa hori? Nola aldatzen duzu teknologia horren sorrera? Nola ulertzen duzu gailute teknologikoen sarrera? Eta horretarako gogoeta egin behar da, edo nola bai subvertitu egin behar da, materialtasuna, gailuen izaera teknikoa ulertu behar da. Eta gero eta garrantzitsua da uste du gure gizartean. Beraz, denbora behar izan genuen horretarako guztierako, ze, bueno, zinema iritsi zen, lehen da bizi, antzerkiaren egokitzapen baten antzera, zinema mutuak, baita ere, pixka bat berandutu egintzena bere burua betzeko, baina bueno, antzerkiaren isla bezala sortu zen. Hogei garren mendearen hasieran iritsi zen estetika bat aldatzeko unea. Eta zinema, abstrakzioaren zinema bultzatzeko ordua. Hau da, historia bakontatzen ez duen zinema. Hau da, zinemaren teknologia ulertzen dut mugimendu gisa. Muntaiaren bezala, proiektorearen argia bezala mugimendu bada. Eta materialtasun analogiko bat zeluloidean. Eta hori aztertu nahi izan dut. Eta hobeto ulertu nahian, eta erabili modu artistiko gisa, eta irudi berriak sortzeko.
hau da mundua ikusteko modu berri bat, esate baterako erradiografiaren sorrera aldatu sortu zenean giza gorputzaren ideia erabat aldatu zen. Hemen jendeak ikusi ahal izan zuen bere gorputzaren irudi bat lehen ezagutzen ezena, eta oso errotikoa da bere abstrakzioan. Hau da, pertsonaren ikuspegia erabat aldatu zen. Hemen txedugu ere Robert Tianca, radiografia irakasle bat zen, eta lan handia egin zuen 20. hamarkadan, joan dan mendean. Lau labur metrai egin zituen, film labur egin zituen erradiografian inguruan, eta banatzailea nazien Alemania izan zen, hobeto ulertu ahal izateko, gorputza, giza gorputza, eta ezagutzeko ere nola prozesatzen den elikagaia gero kakatera arte. Hau da, filman ez da gizaki bat ateratzen, baizik eta untxi bat, baina hau gizaki batena. Beraz, irudi hauek ez dira giza begietatik ikusten, baizik eta teknologia berda hori ikusteko. Beraz, gizakiak bere zentzumenekin egin ezin den zerbait egiten du teknologiak. Eta horrek, eta noski, horrek guztia lotura du kultura digitalarekin, ordenagailuekin, eta horrek gogo berotasuna sortzen du, baina guk ikusi behar dugun modu kritiko batean. Zer egin gure eguneroko bizitzarekin, gure ezagutzarekin, gure oroimenarekin eta munduarekin dugun harremanarekin, ingenieriak, artistek eta beste hainbatek egin behar dute hori. Beraz, ikertu egiten dugu erakusketarekin harreman hori. Ze truke dagoen artearen, bizitzaren esperientzia berriaren, eguneroko bizitzaren, industriaren artean. Esate baterako kalkulo zentroa irurogeiko hamarkadan. Gara hartan, etzegoen horrelako ordenagailurik, armario ikaragarriak ziren. Eta unibertsitateetan bakarrik edo laborategietan bakarrik zeuden ordenagailuak enpresa handetan. Beraz, hor bazegoen nola baiteko truke giro bat, kolaborazio giro bat, artistaen, zientzielarien eta arkitektoen artean, ingenieren artean, teknologia garatzeko eta mundu berri bat sortzeko, aukera berriak sortzeko, bide medio berriekin, irudiak sortzeko orduan, soinua sortzeko orduan, soinu elektronikoa sortzeko orduan. Beraz, ari hori, ari horrek 100 urte hartzen ditu zinema esperimentaletasi eta gaurko interneteko materialtasunera iritsi arte, mundu digitalera iritsi arte. Hau da pixka bat ze marko, ze esparru erabiltzen dugun zinemaren bilakara ikusteko. Esate baterako hemen, Frieden Stegemeier, argazki hauek 20. hamarkadako argazkiak dira. Artista aleman autodidakta zen, niretzat oso garrantzitsua izan zen aurkikuntza hau. Interesatu egiten bazitzaion objektua eguneroko bat, esate baterako edalontzi bat, urez beteta. Eta zer egiten zuen artista honek, ikertu egiten zuen arte objektu gisa ezarri, eta baita ere islak eta efektu optiko, fenomeno optiko sortu zitezken. Baita ere baditugu argazkiak, margolanak, denetatik dugu erakusketan. Uste mali madidazu, utziko didazu beste artista bat aipatzen, zen paradigmatikoa da tensio honetan Valdelomar, badakizue Valdelomar, badakizue asmatzailea zela ere bai, zinemagilea eta artista izateaz gainera, eta bere asmakizunek porrota ezagutu zuten, beraz uste dut artista oso interesgarria dela tensio honetarako aipatzen ari garena, hau da nola iritsi zen teknologia gure sentia beratasun aldatzea, eta nola arren aurrean zer resistentzia sortzitekeen artearen mundutik.
porque es un tipo usted paradigmático en ese sentido, ¿no? Y también gizón como paradigmático, Adela, Valdelomar, ¿no? Eta... El cine, ¿no? Yo, da, yo creo que por su propia materialidad. Usted dut bere materialtasunetatik, ¿no? Literaturari, aipamena egiten dio, eta antzerkiari ere, bai, eta Valdelomarrek hori alde batera utzi eta planteatzen zuen zinema ahotsetik abiatuta. Lugar más sinestésico, ¿no? Beste leku sinestésiko batekin, literaturarekin, zerbuzatuna. Bai, eta horregatik makinak asmatu zituen. Como una previsión de... Nolabait, Dolby Sound eta Sensor Rounden nolabaiteko aurre ikuspen bat izan zuen. Eta interes handia zuen zinema honetan, zinema... ekintza sinestetiko gisa, hau da, zentzumen guztietara iristen dena. Eta irurogeiko zinema esperimentalean, zate baterako, bueno, gara, jorizo garrantzitsua izan zen, nolabait, ikusteko moduak lantzeko. Kamerari gabeko zinema nola ondatu egiten duen narrazio baten irudia representatiboa, kanpoko munduarena. Garai hortan, telebizten agertzen ziren irudiak esate baterako. Eta ematen zuen hautsi egin naizela horrekin, eta jarrera errotikoa zen subjektibitatekin, ba, girlfriend, dion behind, erakusketan mugimendu horren ordezkaria da. Vale, no sé si ederki, iruditzen bazaizu, jarraituko dugu urrengo blokera, edo galderak amaiera erakutziko ditugu. Bai, esaten didate amaiera erakutziko ditugula, ederki. Si te parece, pasamos al nahi baldin baduzu, bigarren blokera pasatuko gara. Eta, bloke honetan... Tan pronto como empezamos a hablar... izketan hasi orduko proiektu honetan, hain zuzen. Florian eta nik, bueno, konturatu ginen, azken urteetan benetako alegina egin dela berreskuratzeko, ikertzeko historikoki eta artistikoki esta noción de cine espacial. Cinema edatua, nozio hau, hau da, eta zabaldu eginda, izugarri ezagutza arloa, eta ikerketa hori egiten ari dira gaur egun munduan gai honen inguruan, eta bueno, zorionez esaten dut, ze testu horretan egiten ziren lan asko, ba, iragankorrak ziren, leku jakin batekin zuten zer ikusia, eta bestela galdu egingo ziren. Eta benetan, posten gaitu, pero un poco hori horrela dela ikusteak, baina iruditzen zitzaigun gainera zinema datura lotzeak gauza asko usten zituela atzean, adibidez esperientzia gertatu ziren adibidez protozinean edo zinemaren aurretikoan, zer ikusia dutenak beti gailu optiko horiekin gizakiak landuz joan zena. Eta beraz, elkarrizketa honetan gauza asko sortzen dira, begira da ugari, askotan bat abesteren aurka daudenak, eta gainera zirikusia dutenak geografia konkretu batzuekin, eta errealitate historiko jakin batzuekin. Nik uste dut hori erakusketan, bueno, Florianek azalduko du, eta oso ondo islatuta dago. Osa, zine espandido... Hau da, zinema, edatua zer da azken batean. Egoera bada, non zalantzan jartzen den aretoa bera, publikoa, arkitektura bera, eta hori guztia gertatzen da, batez ere, iruroiko, iruroita marrako amarkadan esatu batuetan. Hau da, erakusketaren baitan, baina Florian uste duzu... Este es el planteamiento, ¿no? Hau da, planteamendua, erakusketaren planteamendua, beste geografia batzuk proposatzea, hau da, zinema edatuaren ideia hori lantzean. Esango zenuke, mesedez, ze konzeptzio gauden edatuan, zinema edatuan, eta ze harreman du geografiarekin. Ez dakit planteamendua egokia den. Yo entendio, yo creo que habían
dos nik uste dut bi interpretazio egin daitezkela zinema edatuaren inguruan. Lehenengoa izango litzateke 60ko hamarkadan zinema egiturazko zineman edo underground zinema Estatu Batuetan, Europan ere bai, Viena, Peter Weiler eta gainerakoak zinema edatu egiten da espazioan. Sala de cine. Hau da, areto, zinemaretotik atera egiten da, eta biderkatu egiten da, bi hiru pantailetara, multiproiekziotara, gauza berri bat une horretan. Eta proiekzioa eten egiten duzu ere gorputzarekin beste modu batean. Artista askok jokatu egin zuten ideia horrekin, hau da, edapen bada. Edatu egiten da espazioan, zinema, eta ekintza performatiboagoa da horretan, ez bakarrik film baten proiekzioa edo filmaren hasiera edo amaiera. Eta bestea da, bigarren partea, como la interpretación definición de Gene Youngblood interpretazioa da expanded cinema bere liburuarekin Pakistapularen itzaurre batekin vitrina batean dugu eta hor medio berrietara zabaltzea aipatzen du. Zinemak bere irizpide jakinekin irudikatu egiten du mundua eta baita ere esperimentu guztien paleta ere hor dago. Nola eraldatzen dituen medio guztiak telebista, bideoa irroko hamarkadan iritsi zena. Beraz, hori ulertzea zinema eratu gisa. Eta eta hor hamasei milimetroko eta hogeita hamabost milimetroko filmak bereiztea. Gaur egun ere badaude artista asko medio analogikoan interesa dutenak ez bakarrik digitalean. Beraz, zentzu horretan, erakusketan oso garrantzitsua da une bat patepak iritsi zenean, bideo artea sortu zenean momentu hori aipatzen du. Ze lehen aldiz teknologia eskuragarri zegoen artistentzat, beraz artistak zuk eros zenezaken, eta beraiek erabili zezaken, eta ez zuten horretarako estudietako kamara handiak erabili behar. Beraz, bideo ekintzailetza sortu zen, zuk zure medioa egiteko, kontra media egiteko, kontra publikoa ere lantzeko, telebistakateen aurrean, baina baita ere artistek horri esker grabatu egin zetzaketen bideoportatila zuketarako ekintza grabatu, ekoitzi zezaketen modu errazean, eta ekin zezaketen bideoak eta montajeak, soinu grabazio sinkronikoarekin, eta une horretan ere artistak eta zinema edatuko artistek ikertu ahal izan zuten materialtasun berria bideoan. Hau da, zuzeneko transmisioan eta monitore eta kameren arteko transmisioa eteteko. Esateteko Wojciech Pruszewskik egin zuen. Egiten du hori Polonian eta oso modu simplean egiten du ere azaldu alizateko zegertatzen daen zuk irudia eta soinua film labor batean banantzen duzunean oso eragiketa erreza da, baina ez horreginkerra da ere gainera gure errealitatearen sensazioari nolabait interpelatzeko. James Keen 2016ko obra bada, Sidokirko hori da zinema narratiboaren hasiera, zuk ikusten duzu. Txakur bat eta entzure egin behar duzu, bestela zerbait falta da, zerbait ez da bilondo, baina arteak horrela aurkitu dezaketa mundu berri bat hasi, esan nahi sortzeko, baina baita ere estetika edo esperientzia ikusentzunezko desberdina sortzeko. Bueno, pixka bat gehiago zehaztuko dut. Erakusketa, zinema datua interesatzen zailon edo zein entzat,
canónicos. En canónico hay que buscar tu huesos de la Jacobsen, Mecas. Y ahí, eta, por el contrario, or, experiencias que vienen contrará, ese te baterako, dictadura gobernatik datozen esperientziak, ba, Chile, ese te baterako, edo Brasil, edo España. El desarrollo del trabajo de Lomar, etcétera, etcétera. ¿Por qué? ¿Qué? ¿Cómo? Gustatuko litzaidake zu pixka bat azaltzea, erabaki hori zer dago, erabaki horren atzean. Aquí, por ejemplo, hemen esate baterako, Dorothy Wiley, Dorothy Wiley-ren Schmeckunt, irurogeiko ama, irurogeita bostekoa, bueno, perdin, irurogeita bost, irurogeita seikoa, da. Como una mirada feminista. Lan honetan, begirada feminista bat egiten zaio, eguneroko bizitzari. Como enfrentándose. Hau da, aurka eginez, nola bai, emakumen irudi publikoa parean jarriz. Pero la vida de realidad es hau da, errealitatea, bueno, emakume hau ardun dago, eta aurre egin behar dizkio egizarteari. Beraz, horrela aurkez egiten da, errealitate bat, normalean medioetan agertzen ez dena. Eta niretzat, garrantzitsua zen, edo niretzat interesgarria zen, aurkitzea, nik komisario gisa, baina baita ere publiko gisa, enuen bakarri kanon bat erreproduzitu nahi, kanon bakar bat erreproduzitu nahi. Eta, ze lan handia dago, eta garai hartan, emakumeek lan handiak egin zituzten, zinema experimentalean parte hartu zuten, baita ere, bueno, ez zuten parte hartu, eta arte komputazionalean ere ez, hau da, begirada bat eskaini nahi zaio, begirada bat partikularragoa, eta komisarioaren subjektibitate bat bada ere, bai, beraz, zinema edatuaren historioan milaka modu daude historia hori kontatzeko. Beraz, nik uste dut, ze behar ditugu komisarioak, bai, gizon, bai, emakumeak, ze begirada oso subjektiboa eta partikularra baita, eta harreman berriak irekitzen ditu. Eta beraz, ni erakusketara jote nahi zinen interesatzen zen begirada partikular bat ikustea, eta ez esatea, hau, bueno, bai, hau, gauza jakinak ikustea. Hori garrantzitsu da niretzat. Eta proiektu hau, aukera bikaina izan da, niretzat, pertsonalki, ze aurkitu egin nuen, aurkitu nitzakeen gauza asko, jadanik ezagutzen ez dituanak. Espainiako zinema esperimentela jate baterako, ezagutu dut, eta baita ere kalkulo zentrotik aterazena Madriletik, beraz, ikasteko prozesua da, gehiago ikasteko prozesu bat, eta gauza karremanetan jartzeko prozesu. Eta hau egitea, hori da nire komisariotzaren prozesua. Normalean, ikuspegi ugari erabiltzen ditut eta kombinatu egiten ditut. Hemen ez ditugu hainbeste film, baina baditugu dokumentuak eta agiriak erakusleiotan, vitrinetan, Robert Diankarena ez da zinema esperimentala, esate baterako. Hau da, Ken Nolten baita ere film labur bat egin zuen, azaldu alizateko nola funtzionatu zuen teknologiak, eta irudi digitala jartzeko filmetan, beraz, kombinatu egiten dira jatorri desberdinetako gauzak ez bakarrik artea, baizik eta industriak arloko auziak, eta baita ere badugu film labur bat niretzat oso garrantzitsua, La Casa es Negra, Faruk Faroksarena, dokumental horretan, 62 de Iran, irurogeita bikoa, irangoa oso poetikoa, hau da, ba, egilaren barne erantzunaren poesia, leprosia baten inguruan egiten dena. Gaur egun arte nola garatzen den. Garrantzitsua da, baina lotu egiten du poesia, Henri Chopin adibidez, poesia konkretuarekin,
vos humano. Baitaregi zaurtzarekin dan eginez, beraz, medioen atzean harreman berriak sortzen dira, harreman narratibo berriak, eta nik uste dut hori garrantzitsua dela. Ze guk egiten horretarako egiten dugu erakusketak, hain zuzen ere, indartu alizateko ikuspegi hau, gaurko historia, beti zerbait oso subjetiboa interpretagarria, hori da indarra. Hori da arriskua baita ere ze konfrontatu edo ez da bidea ezak ez duela funtzionatzen, baina erak elkarrezketa bat izan dezakegu horren inguruan, hori da ideia eta niretzat oso oinarrizkoa da nire lanean eta oso pozik nago, ikusitan nola dagoen, nola egin den, erakusketa, eta esperientzia hori nik uste izaten duzula, erakusketa bisitatzen duzunean, noski. Bai, horrela da, hain zuzen. Pues bueno, el último ederki ba, hirugarren blokera pasako ginake. Al que nos hemos referido, ¿no? A través de Elena ipatu duguna. Eta horretarako aipatuko dugu Bernard Stiegler. Bueno, sobre todo también a partir de su batez de irakurketa bat egiten duelako errealitatearen inguruan. Hau da, baiezatu egiten du tresna teknikoak direla arduradunak esperientzia finkatzeko orduan, eta gainera esaldi bat aipatzen du Jean-Luc Godardek esaten duena. Baliteke 10.000 lagunek ez ahaztea zezanen sagarra, baina 1.000.000 ikusle gogoratuko dira tren bateko arrotzeko pizgailuaz. Una producción industrial, ¿no? También edo txiskeroa, beraz, oroimena nola finkatzen den, arreta nola lantzen den, gauzak ikusteko, hau da, espazio berri bat eta xutzeko, espazio intimoa propioa dena, bapatean bihurtzen da gudu zelai bat. Eta gaur egun kuota oso altuak hartzen ari da. Nik uste dut horrek enkajatu egiten duela erakusketan dauden proposamen batzuekin. Ez dakit zuk enuntziatu hauek eramanditzakezun obra jakinetara, ea zerbait iradokitzen dizun esan dudan honek. Bai, noski, zinemak izugarri erakartzen nau nola erreproduzitzen den eta nola konektatzen den bizitzarekin, bizitza errealarekin, eta ze aukera dauden, hainbat mailetan, ze irudia dago, soinua, eta bien artean dagoena. Beraz, impactu handia da, eta gaur internet garaian, esate baterako, ekoitzi egiten dugu ditugu etengabe irudiak. Eta gaur ekoizlea gara azken batean. Lehen telebista publiko bakarra zegoen eta listo, baina gaur egun YouTubeekin, Instagramekin, ekoizten ari zara irudiak eta mundura zabaltzen dituzu, edo bentsat zure lagunei, zure Facebook kontuan. Beraz, orain, hori guztia nola elkartzen da zentzumenen aldetik, ze lotura dago gure zentzumenaen artean eta gorputzaren artean, pantailaren artean eta interfeizak eskaintzen duen guztia. Hau da, maila berrietan, eta oso garrantzitsua da horri buruz gogoeta egitea. Eta hori ere badugu erakusketan. Hau da, horrela materialtasuna zere gogoeta egin dezakegu, Martin van den Aeren ikikariak ditugu, baita ere ateratzen da film labor batzuetan. Artista batzuk egin, artesan batzuk egin zuten Kinshasa, Kongoko hiriburuan, eta material hori, kolore hori du horregatik, kuberretik, kupertik datorrelako, baina baita ere, pentsamendu bat bideratzen dio, edo eskaintzen dio gure gailuei, metalez egindakoei, cosechando
en una manera eta nolabait oso muy mala en condiciones de la oso baldintza txarretan egiten diren gailu hoiek la maldintza txarretan eta baita ere ikertu ulertu materialtasuna teknologian. So, en este sentido, beraz, claro, horretan es el cine con como tú explicaste Cinemax zuk esan duzun bezala tanto impacto a la memoria impacto handia du nuestra gure memorian edo gure memoria irudiez beteta daude hau da nire haurtzaroa memoria mucho más de la fotografía que nire haurtzaroan askoz ere oroimen handiagoa dut argazkietan oinarrituta hau da biko zaitu nire oroimenak eta nire irudiak ere bai. Beta oso garrantzitsua da alderdi guztietan gure bizitzan. Baina baita ere ese nuevo nivel de la cultura digital. Kultura digitalera ere iristen gara esate baterako Free Room Artibrug 1.1 installation version Stefan Panhans bere espazioa hartzen dute espazioan bi espazio ditugu muturretan hau da horietako bat eta nolabait mugimenduak sartzen dituzte mugimendu involuntarioak abatarrak ezartzen zaizkie gizakien nola mugitzen diren horrelako keinuak egiten dituzte eta baita ere proposamen bada azken batean erakusketa egia esan makinekin dugun harremana ere azpimarratzen du eta hemen makina bat agertzen da perfektua zena baina nolabait kiribilak ere dituenak eta birak ematen dutenak, lupa antzeko batzuk, beraz. Hemen harreman bat dago funtzionatzen ez duen makinarekin ere bai. Kapritxosoa den makina bat hainbeste kontrolatu ezin dezakezuna. Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela hori ulertzea etorkizunari begira, ze hori ere baita adimen artifizialaren etorkizuna. Bere ezagutza propioa garatuko baitu, eta ze gertatzen da gure harremanekin orduan. Beraz, gauzi horiek ere planteatzen dira erakusketan. Atrás del cine también. Eta zinemarekin ere lotura, noski. Muy bien. Ederki ba. Pues no sé, yo creo que podemos dar. Ni uste dut orain galderetarako txanda ireki dezakegula. Ea galderarik ote duzuen Florianentzat, publiko maitea. Preguntas. Galderak. Sabemos que es muy pronto para. Badakigu oso goiz dala oraindik. Galderak egiteko, a ber, hor galdera badago. Hola, gracias. Hola, eskerrik asko, barkatu, baina ez zaio entzuten mikrofonoa erabili behar du. Bai, bi edizio gisa planteatzen da, eta zu nola banatu dituzu bi edizio horiek, ze harreman eukiko luke erakusketan honek datoren urtean egingo denarekin, pixka bat aztertzea. Trampa. Hau da, galdera trampa bat. No, gracias, muchas gracias. Eskerrik asko galdera batik, Josune. Sí, de hecho, bueno, se plantea... Planteatzen da, erakusketa... Posibles futuras ediciones, de momento... Etorkizunean edizio gehiago izateko moduan, baina, bueno, erabaki genuen Florianekin bi edizio egin nahi genituela segidan. Acabamos de empezar un poco... Asi berri gara... Nolabait aurreta xutzen zertan oinarrituko den datorren urteko edizioa. Baina usten baldin badidazu, formatu mailan erakusketa honek ez digu utzi lan berriak produzitzen. Eta asmoa da izango litzateke alde batetik iraultzea erakusketa eta lanak ekoiztea tabakaleratik, nik uste dut hori dela zentro honek duen eginkizunetako bat, horrela hurbiltzen gatzaizkiola arte garaikideari, artisten bidez, eta nahi balin badituzu arrasto batzuk eman. Como yo
Bai, hain zuzen ere, nik bi definizio hoiek zinema edatuan bigarren ean espaziorako edapen hori tratatuko dugu gehiago bigarren edizioan. Eta betere gorputzaren esku hartzeak zinemaren aparatuan. Eta hemen asmoa da hori planteatzea praktika garraikidean, arko historiko osoan, hirurogeiko hamarkadan gutxi gora bera, gaur egun arte. Baina itxura bestelako bat izango du aretoak. Eta formatu performatibo bat ere egingo dugu, performantziak egingo ditugu. Zinemarekin eta hainbat mediorekin, empty screen, multiprojekzioak aretoan. Beraz, horiek dira kontzeptuak, lehen ideiak, baina gainera zerbait ezberdina izango da, baina loturak egongo dira. Zerrendan baziren film batzuk, orain bigarren ediziora pasatuko direnak ere, bai, beraz gauza batzuk jadanik egon badaude, eta bat egingo dute ere erakusketa honekin, edo erakutsken hitzaken orain, baina gero ere ondoren. Beraz, lotura bat sortu nahi dugu, lotura sendo bat ziklo gisa ulertzeko. Baina itxura asko zire desberdinagoa izango da, eta gehiago oinarrituko da espazioarekiko eta gorputzarekiko harremanean. Eta hor gustatuko litzaidaken ere prozesu gisa esatea, ez dakizuen ontzat, Florian orain hasiko da eskolak ematen zinema eskolan, beraz harreman bat sortuko du ikasleekin, noski, gero gainera lanean ari gara asko zeren modu estuagoan zinema sailarekin, aretotik irten berri da, arduraduna. Eta espero dugu hau dena gauza espero gabeak sortuko direla, ere bidean, espero ez ditugunak. Bai. Zerbait gehiago? Vale. Bueno, yo como todavía no he podido ver las Bueno, ni con Andika ni sin estute erakusketa ikusi, baina pixka bat konturatu naiz ikuspegi ze intentziorekin egiten den. Baina zinema edatua erakartzen hau ze zinemaren euskarriaren suntxipena egiten du eta gero kategoria berri bat sortzen du zinema ez dena. Eta zinema edatu baino gehiago arte edatu dagoa da performazioa egiten delako, beste interakzio euskarri batzuk eta nolabait eten egiten du bere itzulpen horiek, bere esperientzia baliabide horiekin. Gero gainera kritika eta analisi eginez, beraz posible guztien artea egiten du eta aukera guztiak elkartzen ditu sorkuntza medio guztien inguruan, irudikapen sistema, baina ikusi dut hori ere, bigarren edizio baterako utzi duzuela. Jani planteatu nahiko nizueke gure testu inguruanea lanak hautatu diren eta zer izpidekin. Jakin nahi nuke Javier Agirreren antizinema egongo den, pensatzen dut. Ze bai ikusten dut kasu batzuetan esploratu nahi izan direla, beste ekoizpen sortzapen modu batzuk, eta betire obra horiek, lan horiek nola hartzen diren, zer dauten, zer aper irekiera etxe bakoitzak, esperientzia protokolo berriat irikitzen baitu harrerari dagokionez. Hau da gure testu ingurutik baldago zerbait erakusketan. Bai, gogor burbelarri lan egin dugu horretarako eta uste du modu koherentean egin dugula eta sartuta daudela. Sí. Bai. Yo creo Nik uste dut Para mí era importante Niretzat garrantzitsua zen, ze esate baterako, nik enuen Javier Agirre ezagutzen. Ez da liburuetan agertzen. Nazio arteko liburuetan agertzen, ze haietan beti aipatzen delako, Ipar Amerika edo beste herrialde batzuk. Beraz, konexio hauek egiteko eta testu inguru berriak jartzeko.
que no eta, han hecho antes, pero lehen egin ez zirenak, baina asmoa zen nazioarteko foko bat izatea, baina baita ere Euskal Herria kontutan hartzea. Ze, hemen también criterias prácticas y baita ere irizpide praktikoak esan ditugu kerakata egiteko orduan, baina beti saiatu gara kontatzen investigar. Beti ikertu nahi izan ditut, aukera berri horiek guztiak eta ikertu tokiko kalitateak, medioaren kalitateak eta Agirreren kasuan, harritu egin ninduen espektru bat duela materialtasunaren ikerketa bat egitea eta gero azaltzea ere publikoari, eta txetxetxerekin, zate bat ere erako, bere zikloren amaieran, oso adierazpen erratiko bat egin zuen, hau da, zu artista gisa, eta Peter Weissenen aipu horrekin, zu harreman erlazionatu zaitezke, zure etxean, berokuntza duzula, eta idatzi egingo duzu ze miseria dagoen jendeen artean, eta ze gerrak egon diren munduko beste toki batzuetan. Hau da, ze posizio duen artistak obra edo autaketa honetan gai politikoak ere sartu ditugu, eta artearen rola, eta baita ere ikertu egin dugu materialtasunaren abstrakzioa, eta bat datorrena gehiago zine zaleekin, eta ez gizarte globalarekin. Beraz, bi polo ditugu hor ekuazioan. Niretzat oso garrantzitsua zen hori izatea. Baina hor erakusle joan bitrinan duzu liburua, eta oso harremanetan dago poesia konkretuarekin. Henri Chopinek ere bere liburuan, Peter Weissek ere, edo Manfred Mauss, artista komputazionalak Alemanian garai hartan. Egia esan, lotura ugari daude. Nik proposatu edo eskaini nahi nituenak lan honetan, proiektu honetan. Eta baita ere, ze eragin izan zuen kuratorial saioetan. Nik erantzen nahi nuke, publikoaren informaziarako ere bai, lanean ari garela gaur egun, nazioarteko mitiki bat izten ari garela, zinema inguruan, zinema saiarekin, erakusketa honen testu inguruaren barruan. Eta hor ere aukera egongo dela, azpimarratzeko puntu jakin batzuk, harremanak edo tradizio diferenteak azpimarratzeko. Nola baite markatu egin daitezkela horren ondo aipatu duzun idea horretan, zinema bezalako medio batean. Eta asmoa zen ere, bigarren blokean ere, gauza guztiak lantzea, hau da zen modu bitxiak edo anitzak, heterogeneoak dauden, zinema edatua ulertzeko, zinema edatuan ideia ulertzeko esatu batuetan sortu zena, testu inguru oso zehatz batean. Eta azpi historia eta testu inguru sozial batekin bere berezitasunak dituenak. Eta ari ere eskainiko diogu atal bat. Pues, galdera gehiago ez baldin badago, o si alguien tiene... Norbete galderaren bat badu, azken galdera bat. Tenemos un programa de mediación también. Mediazio programa bikaina dugu, makina de arte, arte makina, el título está en euskera, arte makina, que es un título muy bonito, oso polita, eta hor ere sartuko ditugu hainbat gonbidatu, eskerrik asko guztioi. Gracias.